Egun honda noita, ongi etorrik eumilakeko amargarren ediziontarako aurkezpen pretxe horrekora. E, bueno, aurkezuko izkizu mai gaina, mai aurrean dauden kideak, bere egitzen gogu dutelako. Lehenengo eta behin itzen duena, aitor aldasoro behasen galkata izango da. Ondoren Imanol Muñoz, terunako marketing zuzendaria. Maiaren beste aldean daukagu Mikel Goiria, Gipuzkoako foru aldundiko turismo Iker, Ikergo Gipuzkoako Foru Aldundiko Turismo Zuzendaria, eta ondoren, Andoni Zubeldia, Lasterketako Zuzendaria. Bueno, egun hon, egun da, bueno, mili esker, e, beste urte betez, e, bueno, antolatzen e, jarduntzeraten nahi, urte osoan zehar, bueno, herriaren e, izenean, bueno, esan direnetatik e, aparte, bueno, ezer gutxi, naiz eta ezer gutxi berririk, naiz eta, bueno, ba, kostiente geran, e, lasterketak helburuak e, jartzen dizkio bere buruari, e, urtez urte, e, berritzez gain, e, bueno, ba, zorrozten egiten dutena eta, eta eskaintzen dena. Alde hortatik, bueno, ba, zenbakiak e, nik dut e, pff, e, urtez urte e, ari direla e, aurreko urtekoak estaltzen, aurten... E, e, dirudienez e, iru frogatan e, bete dira parte hartze, parte hartze kopurua e, bueno, bat topea jodu. Eta kasik e, mila bosteun e, bat laguntzaile izango baldima ditu frogak, ba, ia beste hainbeste beste korrikalari izango ditu, e, urrengo asteburuan izango direnak, e, gehienak e, eguraldiari begira baldima daude ere, ba esan, bueno, ba, zenbaki horiek esaten dutela, e, behasainen e, lau mila bat pertsona ibiliko direla atzerat aurrera, Eta bueno, e, alde hortatik, ba, guretzat garrantzitsua da, e, alik eta zerbuitzurik e, egokiena eskaintzea, e, lasterketaz gain, eta herriaren zat, e, bueno, ba, ba, esan beharrik ez dago, e, herria, e, bueno, ba, ulertzen dugu, kirolaren inguruan e, kokatzea garrantzitsua dela, eta horrelako froga batek ematen diola, ematen diola sona hori eh, azpimarratu nahi nuke, eh, zenbakiak ez dira denok nahiko genituzkenak, baina bai eh, berdintasunaren alde eh, frogau egiten ari den eh, e, indar hori. Eh, e, bueno, ba, motiletik eh, bat okerrezpaldimanago eh, neska da, baina bueno, eh, azpimarratzekoa da eh, egiten den lana edo egiten ari diren lana eh, antolatzaileek horri eh, kinu batein eta, eta zenbaki horiek hobetzeko. E, E, bueno, horrez gain, e, azpimarratzekoa da, ba, osasunaren inguruan e, ematen den, e, ematen den e, bueno, argia, jartzen den argia, e, osasunari jartzen zaion argia, horrelako froga baten, enda iruro e, kilometro e, luzenean, e, eta motzena e, berro bi kilometro. E, nik usten dut, eh arro sentitzeko moduko e, zenbakiak dituela eta bueno ba gainetik arro sentitzeko e, mamia duela e, froga honek beraz bueno ba, nola ez eskertu e, antolatzaileei egiten duten lana eta bueno ia e, zorterik honena opadiet e, urrengo asteburuan ia dana pentsatu bezala edo lan eginda bezala doan Bueno, eskerrik asko, egun on guztioi. Eh, bueno, Ternuaren aldetikan eh, bueno, pues eh, lehenengo gauza eh goraipatu eta zehaztu zergatik guretzako eh, Ternua bezala ez ditu ez ditugula proba asko eh, patrozinatzen hori da egia, ez? Eh, zer ere ikusten diogun guk eh 1000 eh, ba, bueno, eh, alde batetikan eh, pertsona, egiten duen pertsona bakoitzak bere erronka maila daka, hiru lasterketa daude, ja berrogeita bi kilometroko ari motza deitzen zaio, beste kasutan nik uste dut askorentzako nahiko luzia dela. Baina, bueno, erronka maila desberdina daude, e, guri e, kompetizioa bera baino lehenago zeinek irabazten duen, eta hori gustatzen zaigu e, sortzen dan giro hori bakoitza bere erronkarekin, e, pixkat... E, giroltasun hori, e, laguntza maila hori jendearen artean, eta nola ez, eh, sekartzen duen Bolondresen bolondrezen eh, kopuru guzti hori, eta azkenean ikuste dut, guretzako ternuaren txako ikusten dugu Euskal Herri Maiako e, eh, mendikirolaren e, eh, jaina guzia edo ekitaldi nagusia bezala, ez. E, noski, horrelako e, eh, patrozinio bat eta sartzen zeanean, ba, gu gora ipatuko nahiko genuke antolaketa maila gure aldetikan nik uste dut amarrute dira ja, hau egiten. Antolak eta maia askotan probatu egiten da e, kondizio guztiak ondo datozenean, baina baita ere kondizioak gaizki datozenean. Eta nik uste dut esperientzia izan degula horren dela gutxi, nola kudeatu e, egoera alatz bat, eta egia e, bueno, esan pues, antolaketak hor e, kriston, kriston aktuazioa izan zuen, eta nikuzte gora ipatua izan dela toki guztietatik, ez. Eta hori noski, pues e, e, aipatzekoa da eta, eta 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 bueno, gure aldetikan ere bai asko valoratzen dugu, ez. Eta gero, pues bueno, beste norabide batetan ere bai esagutuko duzuenez ez guternuan bai jartzen dugu, dugu latentzio asko eh ingurumenaren ingurunearen errespetuan hor ere bai eun milaken e, antolaketa mailan egiten dan guztia oso oso zaindua dago, aurten uste ere bai beste nobedade bat dagola, kafe da lontzeak ere bai uste kompostagarriak izango direla, eta gero ere bai, bas, bueno, ja pixkat e, produktura, e, produktura gesten gure aldetikan, ba, ba egin den elkarrekin garatu dugun txaketa, ere bai zer, zer, zer berezia da ama, amargarren urte, urte urren bezala. Ez? Da txaketa txaketa funtzional bat, e, bueno, aize, aize, bai babesten zaituela, baina, bueno, e, urtearen askotan erabili daidekena, eta, bueno, pa, pixkat errezik latze eta ingurunearen zaintze horrekin jarraituz, Ba, txaketa bakoitza daramazki, mazki e, sortzi plastikozko botella erreziklatuak eta e, tratamendu antibakterial bat e, e, kafearen e, errautxekin sortutakoa. Ez? Eta, bueno, pues, agia esan, txaketa hau, egun milaken izten hau eta ternuaren izten hau eraman goduen e, kirolari orok, eraman goditu, ba, bueno, sortzi botila de plastikozko reziklatuk eta uste dut iru, iru kafeta zadiela, azkenen txaketa bako ez? Eta, bueno, nik uste dut hori ere bai, ba, e, gautza politia dela, ez? Eren azkenean kilometro asko egiten dira Euskal Herrian, e, lurralde asko zapaldu egiten da, e, anoa gune asko daude, eta hori ere bai ondo kudeatzea eta gure ingurunea za, e, zaintzea importantea da, ez? Ta, bueno, Alder Tatican va, bueno, pues Torión se y eta de Satisfacción satisfacciónoríez. Voy a decir un poquito en castellano. Eh, pues bueno, el, por qué en, en Ternua, pues apreciamos y escogemos este patrocinio que no patrocinamos muchas carreras. Eh, primero por, por la personalidad de la prueba, que es que supone un reto personal para cada corredor, tanto el que hace eh, la corta como jocosamente se dice aquí, que son 42 kilómetros. Eh, como el que ya hace 82 o el que hace 100, 167 casi, y con lo, porque lo consideramos una fiesta. En realidad, más que una competición, es cada uno compite consigo mismo, la, el, el nivel de compañerismo es muy alto y se recorren prácticamente pues, toda la geografía de Euskadi. ¿no? Entonces, para nosotros es como una fiesta de del deporte en la montaña en, en nuestro territorio, no como marca de aquí y luego pues destacar el, el nivel de la, de la organización eh, que nosotros lógicamente como marca pues apreciamos eh, pues que evidentemente la prueba eh, tenga un desarrollo óptimo y la, la verdad es que una buena organización se demuestra cuando todo va bien pero también cuando vienen maldadas no y recientemente yo creo que ha habido una experiencia de, de tener que actuar rápidamente en unas condiciones complicadas y todo lo que se ha oído sobre la actuación de la organización ha sido, han sido halagos. ¿no? Entonces eso también refuerza un poco el trabajo que se está haciendo. Y luego ya por nuestra parte, bajando a lo que hacemos nosotros, que hacemos al final ropa, ¿no? pues lo que hemos trabajado conjuntamente con la organización este año también, que es el décimo aniversario, es una prenda un poquito especial, eh, muy funcional, que la gente la puede utilizar en bastantes eh, temporadas del año porque tiene... También es cortavientos y tal. Pero bueno, nos gusta un poco la historia que va por detrás. ¿no? Eh, así como la Unmillac ya ha tomado pues, otro pasito más, eh, pues creo que los vasos de café van a pasar a ser compostables, pues la chaqueta que van a llevar cada corredor eh, eh, de las dos carreras de G2 y de, de Unmillac eh, es una chaqueta un poco especial porque cada persona va a llevar eh, ocho botellas de plástico recicladas en la prenda y tres tazas de café cuyos pozos se han, se han utilizado para hacer el tratamiento antibacterial. ¿no?

eta garreran, zaudeten mila eta bosteun bo, eh, voluntarioei ur, beste urte bateiz egun mila kantolatzea gati. Amargarren urte, amargarren urte urrena izanik. Koiturri eta foru aldun eskerrak eman nahi genizkioke ekitaldia honetaz gain eskualde honetan egiten diren hainba eh, kirol ekitalde ere. Bas jailanen barruan natura turismoaren alde egindako lana handia gaita. eta batez ere turismo sostengarri baten alde egiten dena. Nere, nere ustez hori oso aipagarria. E, turismo zuzendaritzaretik argi dugu, egun ekitaldia, lasterketa bat baino gehiago dela. Hemen frogatzen ari den bazala. Gipuzkoa, beha zain, eta goierintzat ez dela soilik froga bat. Turismo ekitaldi garrantzitsu bat ere. Bait, da. Gipuzkoak urtaroko toasunarekin apurtu eta lurralde horrek alortzeko kirole ekitaldi turistikoak behar ditugu. Para lograr la desestacionalización y el equilibrio territorial son imprescindibles los eventos deportivos como la de UNMILLAC. Sostenible, que atrae a visitantes internacionales, que trabaja por la igualdad, como ha dicho el alcalde, respeta nuestra cultura y nuestra lengua. Ura Euskara. Los corredores que vienen a UNMILLAC son turistas interesantes, que vienen normalmente acompañados y que son sostenibles. Valoran nuestro territorio y además son fieles, ya que repiten todos los años e incluso llaman a otros. Con esta, con esta prueba, con la, con la Zegamaisgori y con la Trail Station eh, Goyerri, destaca como una comarca que apuesta por las carreras de montaña, con gran repercusión turística y por el turismo de naturaleza y sostenible. Verás, a frogas y agipuzcas gozatu. Yesker. Bueno, uno, Danaí. E, Aipaduan bezala aurten amargarren go urte da, eta e, antolakuntzak amargarren urte hori berezi egina izan izango baita. E, bueno, ikusiko zen duten logo berrie, imanolek e, aipaudon ba, alegin hori e, arropatan eta bat beste. E, amargarren urte izango da, eta lehenengo aldiz hiru lasterketak bete zaizkigu, hori guretzako baita e, garrantzitsue izan da, aurten mila berrenda laro eta mago izango ditugulako behasainen, behasainen, eta noski e, pasatzen pasatzeuten bi parke natural horietaz gaino hogeita hamar herri horietan. E, lehenengo asko korrekalari guzti horiei, ba, ehun sinisten dutelako eta gure proiektuetan sinisten jarraitu ezatela. Eta gero, ba, ba, zehar esan dena ez, berdintasun aldea puztu txiki bat iten deu, e, ikusten nahi geha baita azkenen e, korrikadari, emakumezko korrikadari horien kopurue pixkanaka-pixkanaka gora kadi jola, eta ez bakarrik na baizik eta atzerritarren baita. Azkeneko urte hauetan alegin bat itena idea, atzerriko korrikalari gure gana inguratzeko eta gure lasterketa nazioarten ezagutarazteko. Eta horren adibide da, ba, aurten, amazazpi herrialde alde desberdinetako izango gutu gure harten. Bai? E, bueno, lo en euskera, al final, esta va a ser la décima edición de la UMIAC. Ya llevamos unos cuantos años trabajando. Va e, a ser el primer año en el que hemos llenado las tres carreras. E, Con ello, ello significa que más o menos habrá 1.295 corredores dentro de las tres carreras que organizamos. Eh, también, eh, como han comentado anteriormente, trabajamos para, para la igualdad. Eh, ello significa que este año también eh, va a haber eh, más femeninas, más corredoras que van a participar en las tres carreras de, de la Unidad, la UNIAC, la G2 y la, y la Maratón. Y aparte de eso, estamos impulsando también que los corredores de, de otras naciones vengan a correr. Este año tendremos 17, 17 eh, nacionalidades diferentes que vengan a correr a Beasen. Entonces, para la organización todo eso pues es un logro, ¿no? Eh, aurten eh, beste urtetan bezala arrastakan mendi taldek alegin berezi bat indo, aurten 8600 baliza jarriko ditugu ibilbidean zehar, babai 178 km hoietan, 88 km tan eta bai maratoian, e, horrek guztik, suposatzen doi, bilbide guztitan, ba, lehen aipau da bezala, eta hau da, eskertzeko beste gauza bat, mila eta bosteo, mila eta seireun voluntario izango ditugu, beraz, eskerrik asko, azte hortan, e, gurekin lanen haituko dien voluntario guztio horiei, eta aurten bereziki, Aipau noa dugu, lehenengo urtea izango dutelako, Gibuzkako foru aldu niko talde, bat, bueno, talde bat izango deu, bai batez ere guretzako gune zaienak dien hoietan, bai e, eh, Aradarko Parke Naturala eta Izkorriko Parke Naturalan, ba, bueno, ba, erreskaten bat behar izan ezkeo, laguntza bat behar izan ezkeo horrengo dielako. E, komentaba que eso, hemos este año también el grupo de montaña de Arrastaka ha hecho pues, una gran labor en la que nosotros utilizamos las balizas que se reutilizan, es decir, pues cada año Desechamos algunas, se hacen otras nuevas, se recuperan las del año pasado. En total utilizamos vamos a utilizar unas 8.600 balizas que mano a mano se trabajan, eh, trabajan los voluntarios de Arrasta, Camendita Aldea. Bueno, pues gracias a ellos tendremos esas balizas. Eh, aparte de eso, aparte de los voluntarios de Arrasta, Aldea, otros 1.500, 1.600 voluntarios estarán repartidos eh, por todo el recorrido. Eso significa que habrá más voluntarios que corredores, que eso es alguna, en algunos sitios donde. Bueno, lo que, lo que nos hace grandes también, ¿no? Y aparte de eso, este año tenemos eh, la intervención de los voluntarios de la Diputación de Guipúzcoa, que voluntariamente trabajarán en el, en el Parque Natural de Aralar, como el, tanto en el Parque Natural de, de Aizcorri. Eh, van a ser pues, tres carreras, como en años anteriores. La Eumillac, que saldrá el viernes a la tarde, a las 6 de la tarde, con 168 kilómetros y 11.000 eh, metros de desnivel positivo. La G2, eh, la, la 88 kilómetros, que saldrá es a las 11 de la noche del viernes. Del viernes. Y la Maratón, que este año tenemos novedad, que saldrá a las 8 de la mañana, eh, el domingo a la mañana. Ese, hemos hecho un cambio de horario. aconsejado por nuestros eh bueno eh voluntarios de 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 sanidad, bueno, eh, gure laguntzailei osasun laguntzei esker. Azkenen hoy izango da urtengo nobedadetako bat beraiek gomendatzen digute batez ere azkeneko urtetako esperientzia ikusita, eh beroa dala ta ez dala, eh, ordu bete lentxogo aterako duen maratonia, ondorioz iritsierak baita eh, orduete bete lenao izango die. E, bestetik azpimarratzeko, eta hau pixkate baita aurten landu nahi izan dugu e, autobus autogur zerbitzu da dukeu, gurutze gorrin e, bati esker, ibilbideko puntu ezberdin eta autobus zorgut badau, nungure webunen nahi donak e, baina horrez gain, e, kotxen moitzen dien laguntza ioi guztiri baita eskaera txiki bat, eta da lasaitasunekin juteko, aparkatzeko demorakin juteko, eta presaka ez ibiltzeko. Eta noski, e, voluntarioi e, voluntariok emandako e, zehai ez dakit agindu die, baina hoie baita ba kaso iteko. E, aurten beste urtetan bezala e, dalene aitorrek aipau do segurtasunei garrantzia handi ematen dio umilak egantolakontzak. E, Aipaudeo aurten zuhiltzaiek izango ditugu, ba, voluntario bezala, E, jarraitzen dugu mediku eta erizainet osatutako e, taldekin, ba, gurutzeko egin laguntzakin, e, anoa gune guztitan, kontrol puntu guztitan, e, beraien e, dotazio geukitzen. Eta nik uste hori aipatzeko adala, ez? Horrez gain, korrikalari guztik geoposizioan edo, bueno, geolokalizadora atera man gute, nun etengabe ikusi izango du beraien posizioa zein dan. Eta hori eman nahi dugu, eta hori azpimarratuan edo. Horrek ez tokentzen korrikalarik bere segurtasunez zaindu behar eztonik. Lehenengo ardura bere segurtasunena korrikalari da, ondorioz material obligatorio guztie e, gainen eraman barkaute, eta horren kontrolak ingo die zenbait kontrol gunetan. E, beste nobeda bat, aurten izango duena da, e, guain arte txipe korrikalari guztik eskumuturren eramaten zuten, aurten eh ornitzaile sal daude e, kronoak izango da e, konobetaje sistema ta zarduratuko dana eta txipe dortxalan korrikalarik da marren dortxal hortan itxatxita hongo da ondorioz ba bueno aldaketa txiki batzuk bai hongo die e, horren ingurun e, epaudet, e Paulet korrikalaria geol posizionamendu jarraitzeko aukera hongo da E, gure webgunen e, sarbidek aldau die, e, ondorioz geoposizionamentu jarraitzeko aukera ingo da, e, kronoakeko esteka batean da denbora jarraitu izateko eta horrez gain, e, imagenak e, ikusteko aukeran goda. Ego die, bos webcam ibilbideko anoa puntutan e, jarritak, e, gero ba, zen jartzen duen, pantalla erraldoi hori, ba, elikatzen. E, Imanolek aipaudo, prenda bat lanik jende aurten mimo desentekin, bai, bueno, ikusi itazkezuek horrik ditugune arropak, bai, voluntarion kamisetak, hiru lasterketan kamisetak, finisher prenda hori, aurten urte hurren adalatak, bueno, mimo pixkate jarri dieguna, e, Imanolek bai aipau do, eta, bueno, berdintasun zehortan, bai, gizonez, alegin berezi bat, gizonezko eta emakumentzako taia ehoteko eta hortikan ba, ba bide berdin, berdinetikan e, asmoa. E, lehen komentatu dut, korrikalarik txipe ez dute eskumuturren eramango, baina aldi beren korrikalari dala identifikatzeko e, prezinto pulsera bat eramango dute. Hale, e, e, ostegun gauen, be, ostegun atxalen, e, ostegun iuntzan, edo ostiralen, e, e korrikalari urrutia identifikau izango dugu e, prezinto dun, e, pulsera kolore, bat, kolore txu bat dutelako eta baita epau da, kafeentzako bueno, ba, kafentzako bagoaz pauso batzuk ematen, ba, batez ere ondakinak e, bai e, sailkatzeko, bai begera biltzeko, e, ba, kaf, aurten apustu bat indau, ba, plastikoa pixkanaka kentzen jutekoa, eta ondorioz, ba, kafe da lontzi horiek, edo, bueno, e, bergera, bueno, izango die. Eta hoxe daukete, aurtengo nobedadek, gainetik anazalduta bintzat horiek. Galderaik, erantzunik, zerbait azaltzen nahi. Favoritok. Bisto. Bisto. asko baino.